Maite Lataste naiz eta EASeko ikaslea naiz 4. urtean. Eta joan den semestren egin nuen nazioarteko trukea Incheon National Universitykin Hego Korean. Esperientzia hori oso berria da unibertsitate honetako, zergatik lehenbiziko aldia proposatzen du Deusto Business Schoolek harat joatia, eta nire laguna Ines Orbegozo eta ni izan gara lehenbizikoak harat joatia, eta harat joaterakun hauniz nazionalidade izautu genuen, frantsesak, alemanak, holandesak Europan tarten izautu genuen, eta ere bai izautu genuen txinuk eta japonesak. Hego Korean estudiatzea oso esperientzia ona izan du da, zergatik izan dut aukera estudiatze gustatzen zaitena EASeko ikasketak beste herri batin, eta ere bai bertze personakin lan egiteko. Izan dut aukera bidaiatzea izagutzeko Shanghai, ze gure lagunak hemengo unibertsitatetik harat joan dire estudiatzera, eta gero elkartu ginen Japonen, eta izan dut aukera ere bai ikusteko eta izautzeko Filipinas. Orduan animatzen dut nire aldetik jende guztirin harat joatia, eta eskerrak nahi dizkiot eman Deusto Business Schooleri esperientzia hori emateagatik eta posible egiteagatik, ze hauniz ikasten da eta bakarrikan ateitzen aldire punto positibok esperientzia hortatik.